Esaera zar batek dioen bezala, bi anairen artean mugarria, bai. Eta gaur, bi anairen proiektua ezagutuko dugu, eta beraien artean ez dago mugarririk. Elkarren artean sare sozialak jarri dituzte, eta sekulako arrakasta dute. Kaixo launak da Bitxor Barandiaran. Ongi etorri, zer moduz? Bai, ondo. Dena ongi? Bai, plazerra hemen egotia. Plazerra guria hemen izatia, eta bueno, anaiakin horri biltzeaiz. Bai. Buru belarri, sare sozial eta... Zer igotzen dezu eze aski? Batez behar errezetak. Bueno, batez behar bakarrik errezetak. Gehien errezetak, ez da? Bai, ni sukaldari izanaz, bera ikusentzen esko itxitxu, eta orduen bixon arteko harreman batetik emaitza bat urten da. Ona, anaia hau estek izango. Ez, hau... Hau nire aita, baina hori ira anaia ez da? Hau Snoop Dogg. Snoop Dogg, Bai. artista, eta nundik atea kamiseta hau? Granadako artista bat. Granada? Itxen dago, estatuetako urban artistak, eta pru bat domene Euskal Herrixen, eta Espainia mailan da bitzen. Batxila, eta aita jarrapatu zitxon nun baiten, ez da? Eredu paria. Bueno, zemuz, orduan zukaldian iri este galdetuko zemuz ibiltzea izen, earkia ibiltzea izen, ez da? Telebistan ondo, telebistan, zukaldian ondo, telebistan ikusiko. Telebistan hobeto, hila zaio nahi. Elkarrekin ikusiko zuen ingoitugu babarrun batzuk, hemen dauden osagaiekin, gero krematxo bat azaleroekin, eta aldi berian, ondo pasa. Ados? Erto. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Bitxor, garatuko izuet pausuz pausu, nondik nuen biliko gehan, babarrun zuri hau egiteko garaian. Esan duen bezala, babarrun zuriak ingoitugu, ja egozita daude, eta ingo diuna da, sofrito goxo bat, hoi gehitu eta goxatuta guzteko. Zer ingo deu? Porrua ondo goxatu, baratzuri freskuak ere bai, gero ingo deuna da bertan perretxikuak bota, eta hoi goxatuta da honian, botako deu piperra utza, oregano pixkat, eta urdai azpikoa txiki inda. Hoi, berriro goxatzen danean, ingo deuna da, babarruna berta bota, igual urbaso txiki bat bota, dena ondo goxatzeko, eta hori gero horrei gehituko deuna da, azalorian krema bat, ingo deuna da, azaloren zueixkakatea, egozi uretan, gero bertatik atea, gatza eta piperra bota, eta gurinakin krematu. Ingo deuna da, jarriko deu platertxo baten, krema pixkat, babarrunak, eta hori ingo deuna da, ospinetako bat, gio gainetik botatzeko. Ingo deuna da, armendolak ondo goxatu lapikuan, ontzi baten bota, tomatia zuritu, pepitak atea eta mamila laukitxotan jarri, eta piperrakin berdin ingo jau. Pepitak ateako zizkio, eta mamilakin ingo dure bai txikitu, bertan naztu olio, ospineta gatzakin, eta gero plateren gainetik botako zio. Dotore. Venga, martxan garriko baitu. Martxan gartuko, baitu. Adibidez, porru hauek, garbitu eta txikitu. Baina... Nahiko garbi daude, lehendabiziko geruzak endu, eta nabak berde pixkat utzingo zio, bale? Eta bestia txikitu, eta ni aldi berian porruak injugunak, bale? Ona, bueno, Bitxor, Bitxor kas bezala ez ezaguta, eh? Ia Bitter kas bezala, baina Bitxor kas, ez da? Gaina zuetako oparitxo bat, gure oso. Ikusi zuen, Bitter kas, ezagutzen ziondik, eh? Paretan batzutan pegaute da, ikusten modu zuen. Hemen txekarriko jan niguantxe. A ver si para zein, que es bastante jodido da alpini duzta azkenengo tirari. Arrapatuko zio, lasai. Dola, bitxemos batzetik, dola. A ver. Hemen basekak. Arrapatzeko, ondo aiaiz. Bueno, Bitxor, ze txintxilikate zuen hemen bertan? Txintxilikatu nun? Txintxilikatu, sare sozialetan, edo YouTubeen, nondik noe bitzez zaten. Nahiak esazten aberringo hauen... Barkatu, alderantziz. Alderantzita igual funtzionetan da, pegatina bat. Hau esan duzu txiki itxeko? Bai, txiki ingoia, bai. O borobiltxotan. Borobiltxotan. Bueno, naia da ikusentzun eskotan itxendo lana, kamara moruen. Eta esazten aberringo hauen bideo batzuk sare sozialetako, bat euskeraz itxeko plataforma bat, eta bat sare sozialetan begoteko kontenido euskeraz. Eta ni hasiera batean benitzen hausartu, ni kamarak kriston errespetu emuten duz, eta horra gertzia hortako ebalixen bida. Atzeak egite zian orduan pixka. Bai. Guan ja gora etorri ez, guan ja bai, ja lau bidei gota, ja motio baina. Ondo. Bueno, eta aurrenengo horrez eta goratzea laizigo gona.
Bai, lehenengo errezetia, bai. Gauzi zen sartu nintzen ni soziedade baten, nire eskoitzako elkarte baten. Eta orduen topa nagoen etxien liburu bat de las sociedades del Bidasoa del año 80. Errezetak, Gorka Txapartegi eta gaztiak ziren nien, bera gertzen dago hor gaztetan daulan. Horren salatzen gari, guapa ongo zan, itxia, errezeta iso bat, gaztiak sukaldien, soziedadien itxeko eroen errezetak. Horren ingaben legatza saltza berdien. Ze gauza gona. Simplia eta eharra, ez da? Baina ze gertatu gamba? Jaten asko guzta, nire... Ez, takitz, ontsa egigoten txuguna jadauki estruktura bat, eta beste strukturatekin momentu gauen, eta jaten guztu eta listo bigo. Baina egunen baten igual plazaratuko. Berriro atea berdek, bale. Bueno, eta orduan gehiena jakiakin ibiltzaiz, ez da? Bai, hori da. Zenbat errezeta igoitu zuen, mordo bat igoitu zuen, ez da? Ba, ez pentsau. Ez? Bost, justo tigo ditxugula. Bost, me katxiz la maz. Bai, baina kriston arreri eukidu. Eta orduan, atea zeate, bost horiek, eta ja holako arrakazta bostekin bakarrikan? Bai. I bosteun nuanian noan ja iritsi berraiz. Ba, igual zuri lekuek endu bertak izan duko txu. Ondongo, nola ni arrantzakun gonauk, Zaila izango jaku, hori. Ondo. Bueno, eta zein izan dia beste errezetak? Zein izan dia, horietetik arrakazta gehien aukiduna? Ba, azkena, igo dou, oin temporadan dauen alkatxofak, igo dou romesku batekin indoguena, romesku bat, igual katalanak entzuten guzti jota akabein buena, baina... Bueno, ire romeskua, ire romeskua. Hori da, kako txartin jarri du romesku, eta horrekin ja, librau. Eta gero, txitxarra purua gainetik, eta betitzen dugu, igoten dugu, kantu batekin, euskal musikakin eta dauna lotuta, eta igo du latxama zuekin, zuekin egon dina bindara gutxi artista batzuk, lagunak, eta kriston arrakazta euki dau. Ondo. Bizualizazio mordo bat, eta hola. Eta nolatan hasi zinaten zan duan, anaiakin elkartu itzan, eta hau iten hasi, eta bakarrik Instagramen, o beste sare sozialetan eba izaudet etxe? Hasieran hasi gitzen igoten Instagramen, nire perfilen, eta baitxa bere perfilen bebai, baina apur bat, korporatiboa baitzeko, zabaldu dugu TikToken perfil bat, daitzen dela RZ_Productions. Vale. RZ zerta zetorrek? RZ-ak itxeitxu. RZ, ondo, ni motza nitxoga. Kontratu bitzen R eta Z dela gure bi izenen azkenengo letra. Baina hori torri da erregalo. Vale. Ideia zan itxen ditxugolako errezetak. Bitxor, da naia nola izenaik? Gari. Bai. Bueno, eta iri zukaldaritzana, etzaik etorri sare sozialetan hasi nahi balako, baizik eta betidanik izan dek zukaldari, eta guain zukaldari, ez gainera, hori da, bai, suerti dut beteteko nauken amets hori, eta berez dia nahiko txikitatik guztetak gaten asko jatia. Uztot, hortik arranketan daula sukaldari asko. Bai, beti palada gauna eukitzia askoitek, bai. Ona ez da, baina asko guztagaten jatia, hori betidanik. Eta ja 15 urtekin edo, guraso izan dutzen gure nabala fatia jalara, zarautzera. Ona. Eta lo que pasa que sustien itxi, apurua gaztian itzen eta... Ez guanen DBH aprobatu? DBH esokauen atea eta, ose? Ba, ez tanto nota honak, baina ikasti jaten guztetan, eta... Horren esan zabi, bitxo, saiatu prueba gehiago, inbatxillergua, eta gero saiatzen garen sartzen universidadien, Basque University Centerren. Ona. Eta hola izen zen. Eta horratea izan, eta gero ibilia ize bai gaina alde batetik bestea praktikak egiten, ez da? Hori da, universidadien dugu aukerak praktikak itxeko, eta, bueno, hasi nintzen lehenko praktikak hemen Saspin, Paulekin, Donostin. Bigarren egon nintzen Gironara, Kale Enrik izeneko jatetxe batera, bertan oiagorrak eta itxen da bietan, nirelako basoko jana isa osko guztajat. Eta hirugarren urtien ja izen zen viaje luzia, nintzen Perura, Limara, Maido izeneko jatetxe batera. Ona, Eta gero nintzen Arrean, Lagurte, edortakin, eta ontxe Bakean, namungian. Ona, leku egarretan egon nahi, segila zen, Ni Perura niogun gaitu, eta Perun ze, temuzko produktu eta ni hande hondan itxok eta earki jatekan, Ba, lehenengotan kosten jaten, Hogei urte nauken eta han egurra emusotzen, Eta osagai asko eta gauza... Txarna izan zen laneko, bien tio ez dakizela esan. Gogorra. Gerreruak ziren, eta ni hogei urteko kakamutiko bat, universidadeko txaketia pijo batekin da... Eta egurra mate ziren. Baina, bai, hasi gaten esaten, i español, no seke, eta bate, ja, momentu baten, ja, karrean nintzen batu nintzen bati, eta batzen, i español, ez ni euskalduna, no? Eta hor duen ja hortik aurrera, ja, apur bat... Lasaitu dituan. Bai. Bota honea, zuzenian. Directo? Bai, zuzenian. Hau ere honea botako iskia, eta hau preparaduta eskak, ez da? Bai. Onda. Takit hola, no txikiño den bizo, baina, bueno, hola... Oso ondo ziok. Hau ondo goxatuko jo, hor bera gero organikoa bota gainuntzekua, eta hau agitxastik. Eta Perun, ze iritan egon itzan? Liman o... Bai, Liman bertan egon itzen, bueno, erdiko partien. Bertan zaun jatetxia, etxia bertan topagon, zen esan duzu organikoa, hemen? Bai, hortxe bai, sakarrontze hortan. Eta erdiko partien. 2 hilabete eta erdi edo nintzen
bertan irixen, eta gero azkenengo hastien ja fanintzen, Machu Picchu aldera, eta... Vale, ja bisita pixkatitea. Bai. Ona. Eta, zer ekarri gandikan, zer ez ekarrituko gandikan honea, esatekela, mekatxilamar gauza egin dizkiu, eta... Betiko, ceviche eta horrein mobidak, baina gisa nik uste dute errezetak baino ikasi nabela gisa aktitudia eukitzen sukalde baten, tio. Hori oso importantia. Disiplina, ez da? Bai, ikusten zan gentiak han igual etzaukela inbeste baliabide ez dakize, baina egurra emutrotzea sukaldia, tio. Eta hori, gauzak zaindu eta lan aktitudiak inin, eta hori oso importantia duztu gure sektore honetan. Dudi gabe. Hemen txukun dagar bilibili berdek, eta lanian buru belarri, ez da? Hori da, bai. Ondo ez nau, hiltzea hundi gabe, txukun jun, ze garrantzitsuak, Bai. Ez lan postu bat ezin dekela jun, dana desalinauta, ez taller batea lan, Noizi hemen domekatan apur bat, kosta bitxen da geixo, batia fin, baina... Bai, kosta ite, baina junin behar da. Junin behar. Dutxa ehar bat hartu, hori bai, kafe bat hartu emun. Kafe ehar bat hartu, eta menga, hulamentuak inlanea. Egia esan, kokiten deuna, jendiak eo janiteu. Zu taller bat entzabe, tornillo egiten, zikina alde zuizan zerbait. Baina, janariak inibili berbasea... Bai, klientiekin, etxekoekin edo zuretako itxemo zube bai, azkenin ondo... Txukun ibili dudi gabe. Bueno, hau ingotena da hemen, lauz pusketetan bota holaxe, egosten jarri, gero krematzeko, hoi martxan dakau, eta ingo deuna da, ia lehendabiziko reportaia ikustea jungo geha. Ados, hau jarriko du martxan, eta ingo duguna bitarten erreporte bat ikustea jungo geha, bale? Bai. Amaia estudioera jungo geha, Amaia nien, askoitin, handa gure zai, eta gaur ikasiko dugu etxeko arkiak eta nola jarri eta nola kudeatu oso garrantzitsua data. Guazen ikastea. Eguardion, Joseba, Amaia naiz askoitiken, Amaia estudiotiken berrize, eta gaurko hontan, barne dizinuko aholkutan, itzeingo dugu argiztapenai buruz. Amaia estudion erreformak ikikeunien kontuen hartze dugu dekorazio emozionala. Eta hortako beti kontuen hartze dugu boz entzumenak, hartze dugu antolakuntza, koloriek, eta gaurko hontan itzeingo dugu argiztapena. Seguretzako, etxe baten argiztapena da diseinuko punto oso garrantzitsu bat. Ez da bakarriken argixe oti etxin. Gu beti pentsatze dugu nola argiztautan guan, eta sukalde bat laneko tokat izen da, oindik eta garrantzitsu da. Etxe bat argiztatze daunien, beti kapa ezberdinetan, moitze geha. Lehenengo beti do argiztapen orokorra. Guk askotan, irlak asko guztetezkigun, irla gainetan etxoko kanpai eukitze deu, eta horrekin askotan aprobetxatze deu argi indirekto batzun bitartez, etxeko argi orokorrak iteko. Askotan zukaldetan pixke gehiago berzete deu, azike aprobetxatze deu mikronaz eta labien kolumna horietan, zutabe horietan baitare argi batzu jartzen. Argisek beti zerbait haidie iluminatzen. Ordun beti intentatze deuna da, 20 zentimetroa jartzie, eta hor, argisek iteun dibujotxo hori ez, ikusi alizeteko zutabe hortan ondo markauta. Gero, beti eukitze deu, argi bat, laneako berdeun argi oso puntuala. Azkenin, berdeuna dago koentzimeri ondo iluminaute eukitzie kasu hontan, ze lanin nahi gehala, berdeuna da, zer haigean zukaldatzen ondo ikustie, eta itzelik ez eukitzie. Ze hau da garrantzitsunetako bat, atzetik etortzaten argidanak itzela sortukoit. Orduan, niretzako importantenan beti da, nire argixe, nik itzelik ez sortzeko eta argixe gainin etortzia. Egixe da, batanok ez dauzkeuztela irlak, eta irlatan kanpaiebeak argile dauke eta halogena jarri lehikiteu, irlatan argixe jartzen. Baina, irlaik ez daukezten antzako, eta daukeztena badiez paretako zukalde bat. Guk askotan, zona horietan eta, erabiltzitzea da, justu, o altzarin azpien, o apalatxo baten azpien jartzeu tiralet bat, eta horrek entzimerie osoik iluminatzeu. Laneko argixe beti zengoa garrantzitsuna zukalde baten. Ze azkenin, horrekin goiuna da, lana, egokiitie, eta begitxek ez nekatzie. Eta bukatzeko, faltako etzekun argixe zengo zan, zerbait puntuala iluminatzeko. Askotan, pasillotan eta olakotan ez deu nahi guk pasillo erdien argi jartzie, eta igual ez dugu argik eragarriken berreztarez orduan, kuadrotxo bat jartze bali madeu, justu kuadrotxo hori, o detaile konkretu bat, oso konkretu bat iluminatzeko erabiltzeiteun argisek izango zien. Hauek, pixket iluminatxuk bukatzen lagunduko zion. Argisek temperatura ezberdine azke. Fijatza ez da berdine dauken kolorie euskisek atzaldeko 5etan, o goizeko 11etan.
Hori dela eta gure gorputz ere bai, dago preparauta argi tono ezberdin hoxen gaurrien, ezberdin sentitzeko. Horreatiken oso importanti da etxin jartze daun argixen tonue. Dana irikixe auke daunin, gu beti akonsegatze dau 3000K inguruen juteko. Tala argi bat esango deu, goxue, alare egixe da gaur egun domotika bitartez, lortu laike deula gure etxeko argixeke bai egunin zier aldatzen jutie. Honekin ze lortuko genuke? Azkenien nahi goizin argi bat pixke txurixoge jartzaizu, seguramente espabila hoingo nau, eta gabea behire argixek pixket horitzen dikusten bezala, pixke logurie eta lasaitasun hori ekarrikoit. Baina, ezin deun antzako, 3000K baten ebai zukalde bat ondo iluminaute goxu gerauko litzeke, eta espazio iriki baten oso ondo funtzionatzea. Azkenin, deno komentatzen izkuztenak, iluminatzeko azkedeu ledak, halogenak, eta halogenake moru ezberdinetakuk, halogena direkzionablik, leikiteuna pixket argixe guk nahi deun tokita, pixket mobiu eta jirau, eta gero tipo swap estiloko hauek, gero eta gehiago mate izenak, pixket alture gehiago berdeute txuen, baina egixe da hemen ez deula ikusten hainbesten undeatozten. Niretzako garrantzitsuna da, argixek nola kontrolatziteun baitare. Egin leike deula interruptore bitartez, o gaur egunin domotika bitartez baitare. Domotika bitartez lana ite daunin adibidez, egin leike deulana estenaka. Honek zezati nahi du, euki leike deula estena bat egunon izena duna. Eta egunon egin mati honi ahiz imaginau gure begibizatik azpire da bezen argixek piztua iztela, eta gozaltzeko zona horiek, eta maiko lanparie eta bar piztua iztela. Eta beste bat izengoa, zukalda, eta zukaldatzeko, beste argi batzu piztuko. Eta ikusiko uzten bezala, ez da beti iguela geratzen txurixe jarri, oin atea deben kolore hontan, gehu bitu aldatzeko daukedula baitare, askoz gutxo ikusiko litzeke. Orduan, beti aukeratze dugu baitare. Ze kolore, ze modelo, eta ze akabo ezberdin azken. Ze egiz esan, hemen, jolaztuko leikedula pila bat diseinuki. Joseba, ni badakit argiztapena ez dala munduko gauzik errezena igual ulertzeko eta pixket tekniko dela. Ni espero dut gaurko aholkuek ondo ulertu izena, eta bate-matek behintzet etekina atako xola. Eta badaki uste, topaleko jatxu uste, zare sozialetan, amai estudionetan, askotxiko gure ofizinan, eta, urren arte, hemen egongo gau, errize. Ezkerrik asko! Hau, Amaia, eta gora zure aholkuak, egia zan, ze garrantzitsua dan, etxien, osukaldian gaudenian, argila ondo ematia, bazkatzen egean nian, bestela ez dugu ikusten nahi deuna. Igual batzutan hobeto etortzek, eskerrik asko, Amaia, eta nahi duna daki, bertara jun, eta etxiako argilak, hobeto kudeatu. Besarka da hondi bat, eta hurren artea, Amaia. Gurean jarraitu berdu, hemen, porru eta baratzuri fresko da gau martxan, bertan perretxikoa botako ditu, eta orda esplikoa txikitzen junez. Eta zu juntzaite ospinetakoakin, bale? Beitu, hau emango ja zuritzeko tomatia, ingo jokena pepita gatea, eta mamilla konkase ezatekena, no? Tomati konkase, txiki-txikia. Azalak entzia guro baitxe. Bai, azali gabe, hobeto. Eta gero honeak botatzen jungo ez, bale? Perfecto. Eta nik ingotena bai, sartaitxo bat jarrikoet, eta ja armendolak gozatzen jungo nahiz hemen. Perfecto. Bale, goaz honekin, hau, irekiten, aberrazte zaiten, bale, eta hau, berotzen jarriko dugu. Bueno, arrean egon nitzala ere bai izan dek, ez da? Ba, lau bat urte honintzen, bai, bertan. Ope, lau bat urte, Bai. Leku edarra, ez da? Bai, Kasiko goan bertan, ez da? Ikasi, bai. Disiplinare, bai, ez da? Bai, horta gogorra da. Baina, azkenien, lau urte honintzen hor, 2022 usto da nintzela, universitatek urten da... Bai. Lehenko aukeria mususten azukalde baten sartzeko, baina proiektua hasi berri izan, beratzi jabete, 6 jabete, zabalik. Eta izen zan bera. Hora, ja praktikita, hor lanea zitzan, zuzenian? Hor, bai, lanera, bai. Jende, pertsona bat famizan justo zukaldari bat, lagun bat nauken barroen universitatetik, eta deitxu inzten, gurenan nire aiparte hartzia bertan. Eta niri hori, soko janarixa, eta azkenien gu, zueik kostakoek sari, eta euskal zukaldaritza bete gonda kostara oso enfokauta, ez? Bai. Baina barne aldekoek behasko esateko dauko. Dudi gabe. Eta uste dut, arreak hori lantzen dauela,
Eta azkenien oso ondo sentiru nintzen hori lantzen. Identifikatua sentitzen bere sukaldaritzakin, ez da? Trapu hartu bihu bat. Bai, hartu lasai, noski hori iretzako, Bai, egia esan, jode, ua idekin ninten lana eta gainan bertako produktuekin, beti dana ondokua, ez txukuna, jakingo, ez da? Legatu hemen jendiai. Ba hori, azkenien euskal gastronomia beti gondoz enfokauta, ez? Ba, legatza saltza berri esan duguna lehen, bakaiau pil-pil, txipiroiak saltzan, txangurrua, rodabaiuak etari izan, ez dakiz, pan eskoitzara. Aber, nundaben rodabaia, nundaben legatza, ez dako gertu, ez ez, olako gauza. Eukenik ondo daki hemen, eukenik egan bat ditu hemen dikan, ez date honian, ganbatxo bat ikuste honian soberan, hori arratia emango janik, Han ez dakiuta zer dan. Arratiako Arratia me dima dau jatetxi, eitzen da bera puru bat baserriko hori lana eta holan. Eta bueno, hor bat hori landu gauen, ez? Euskal gastronomia, baina puru bat barneko begira emunda. Eta asko ikasi gauen, asko lan ninja bai. Zerrekin goxatu banan gehiena, adibidez, bai, basoko hori bai ontsuak eta nola lantze izkilen, ez da, eiza, hangaina, eiza ematezu, baina leku batzutan esan dekena, olia gorra, beste izakien, baina hor, dane ematezu, basurdia, hor katza, eta ozer gauza, bueno, basuan dakauna, ez da? Hori da, bai, frutuak inde bai, itxengitxun rekolektak, eskurrak adibidez, edo tapakulos, edo itzajakien fruto txikitxu honek, eskaramujo, gazteleraz. Eta hartzidurakin etitzen gauen lan asko, produktu horrei apur bat emuteko freskotasun punto bat. Eta plazaratzerako orduen, bai, igarra iziziteko jende. Eskurrakin zeitezen uzen adidez? Itzen gauen, salmuera bat, azitunakin itzen da moruen, apur bat dauken mikatz puntu hori kentzeko, eta gero gaztainak moruen, itzen gitxun, gaztainak bezala. Sartakin, parrillan, saltetan gitxun. Etzan nire plater favorituena, baina, bueno, bentsat eskurrak jatia. Ibaldek Euskal Herrian aurrenengo ogillak eskurrakin ititu bai, itzen gauen, bai, maestuko kindegi batekin, gero ikin hauela kriston suerti horrekin lanera fateko pariat hilabete, itzen hauen arrean, da Liberien panadixan, maestuko, eta itzen dagoen eurekin eskaldau bat, irina, eta horri gehitxu bestapur bat, eta eskurran irina. Hori da, bai. Bai. Hombre, egia zan, gero etorri zuan garilla, eta gero hartua, eta ja ekoizpenak gara zituan, da ja hori bertan beragatu, baina. Bai, hori, organiko eta untxilla bat, eskau etxin da, untxilla jango je hori. Gusto asko. Eta hori, ja, xigortu izkio pixkat, gio binagretan salteko perfecto da. Perfecto, vale. Eta, orduan, eiza adibidez zeite zenuten. Dana oso gixauta, edo iparralden da, frantzialden da egiteien bezala hola, zeinan deitzekena hola, puntxu batea eta odol puntxu batekin eta... Batez be, zaitzen gitxun bixak, gauken, bueno, azkenen temperatura basuen eta lantzen bozu, batez be eizako animalixak, basurdia eta olakoak, inbezuna lehengo dutxa bat emun. Bai, dutxa bat, ospina sartu eta odolak atea. Edo ardauak guitzen gontzen salmuerak, beti. Gatza eta ura, bertan sartu, amaiu bat ordu olako zeu zeuki, eta horren ostien ja egozi, edo baja temperatura, edo, bueno, olako... Eta saltak eta egiteko fonduak eta, ze barazki askokin, edo ardo beltzakin, txuri danetik pixka edo? Danetik gauken, niri igual geixen guztata batenak izaten ziren, euren asurrak bakarrik, basurtin asurrak, ondo tostaula ban, eta kubriru urakin. Euki egosten pare bat ordu, eta gero reduziru, glasa bat geratu arte. Gelatina geratu arte. Eta berdura, baina zede barik, ja kriston zaporia eukitzen zauen. Ona. Eta, bueno, hortikan, guainao, esan dek... Mungian. Mungian, nuntza hode zehazkilanian. Bakea izeneko jatetxe baten. Horre beharki, ez da? Kalitatezko janari ja, ez da? Apurua diferentia da, azkenien arrean zauen edorta, zala apur bat jefia, ez? Bai. Txefa. Eta orduen bestan egin, apur bat egumiak eta bere ikasliak edo, bueno, apur bat hori. Eta orduan han edortak eginuan, amen, eta guain... Gehiago uste izue jolazten? Bai, bueno, amen behetzan, azkenien konsultetan zauen. Ondo nahi gelditu edortakin, ez da? Hola da, baina bai, izen zan... Chef bat balimek, kasu inbioso, ez da? Bai, irakaslia muruen zan, bera, azkenien bai erakitze zauen daron artien, baina bakean azkenien oso jende gutxi gara, 6 pertsona gara. Eta orduen danok oso gaztiak, alatzek be 33 urte duko, alatz da jefia. Karo. Eta orduan danon artian moldatze zeate gehiago la karta egiteko berrilla eta historiak. Ba, menu degustazion bakarrik itxetu lana, karta ez daukou. Eta, bai, danon iritzi zentzuten da oso ondo. Eta adibidez, bakean, ze eskaintzen dezu, zer da menu hori dakasuna? Menua itxilla da beti?
Bai. Zenbat plater eskaintzen dituzu? 13 platerreko menu bat izaten da. Jobe. Itxen duena da, nahaztu apur bat Bizkaian indarrien da zen bi potentziak diela metalurgia eta sukaldaritza. A ver. Alatzek sukaldari izen aurretik izen zan tornero fresador, eta orduen inditxuna da nahaztu bere bi profesioak. Daukou taller bat bere gurasoena dana mungia kanpokaldien eta sobran dauken katxarroanekin itxen ditugu kubiertuak eta itxen ditugu bajillak eta taulako gauzak. Eta sukaldien ez dauko bezgazik eta ez elektrizidadik. Orduen dana itxen dugu egurrakin. Ze ona. Bai, hemen reportaien bat ikusi dut, eta egia esan goguak ingelditu non garea guteko, Bai, laizte errete bebin atarako da bien, la otra cara. Bai, Bakea. Vale, ona. Eta estetika ide bai garrantzia handia ematen diozu, ez da? Bai, gaur egun... Dana buzuakin, Gaur egun zirko hontan, apur bat manejan bizan, eta kamerero gadiz buzo batekin tailerri nengo alitz moruen, gube urdinez jantzitxa goiez, eta apur bat txukuntzen detai horri danak. Ze, ona, puntazo polita, egia zen. Bueno, eta 13 plater esan di hau ez, nundi nola azten dekaben menua, zenba gauza topatuko ditugu menu hortan? Topauko zue danetik, dauko batez be armintzaletik eta ekartzen ditugu arrainak eta olako gauzak, itxen dugula pare bat barkokin, baina bai barne aldien dauzen hortuekin, bai arrieta, fika, gamiz horren gurukuak, eta batez be Euskal Herri zen barruen dazen produktorekin itxen dugula, hortik kanpo dauzenak, apur bat ez dutzen lan eurekin, baizik eta barruen dazenak. Ona. Eta adibidez horre bai eizai eta ematen diozue, adibidez jartzen dezue plater berezi bezala hola... Ni sartu nazenetik, bai. Bai, azkenien... sartu egire puntilli da bai, danak aportetan dugu apur bat gure granotxua, eta azkenien ni banauken kontakto bat, okelakin beti onganeaneko burrukan. Zai eitxejako eukitzia kontinuidade bat, produktore batekin bakarrik, muteko beti danondako, orduen hasi garetopetan gauza ezberdinak, eta Murietatik, Nafarro aldetik, dago bertan eiza zentro bat, eta hortik ekartzen dugu oreinaren txuletak. Zer, ona. Eta itxen dugu xiokoji izeneko fermento baten barruen. Zelik hori? Xiokoji da ongo bat, aspergilus horiza ditzen dana. Eta itxen duguna da arroz txuri bat egozi, aspergilus hori inokulau arroz hortan, eta sortzen dugu pastel moruko bat, koji moruko bat. Hori gatzura batekin nahaztu, eta salmuera bat, baina enzimakin morben. Horten sartzen dugu bartan, eta 3 honetan edo hartzura hortan betxen da fermentau. Ia kimikoak zerate, ez da, Dano, sukaldari dano garek zentzaten kimikoak. Baina, bueno, ni kimikoa, baina A, B eta C, zuek abezerario guztia, erabiltze zuek, Bueno, hondikan F-erainoa jau. F-erainoa. Geixab ikasteko dago, hondiok. Ona. Bueno, hemen itxura errartzen edik. Baitu, urbazitoa bota jo, pixka gehiago botako jot. Itxura nago, gore. Pixka botako jot, eta gero goxatzen utziko deu, dena ondo murrizten danian, toi geratuko, eharra. Gero inbiar deuna da saloriak krematu, baitu, pixkat gutxi bota jot, eta ingotena da saloriak buelta eman, bi aldetatik ondo diteko. Izaten da. Bai, berez tapare ez da itxarra ez. Baina, bueno, hau, ja, bitu, ia xamurtu dira. Beste 10 minutu hemen, hola bueltaka, eta hoire listo daka. Perfecto. Venga, haure bota sakonean, ebaek? Hau ona? Bai. Hori honea, bai. Hau kisto. Vale. Bueno, ingo deuna da, ia dena martxan dakau, eta jungo gara reportai bat ikustea. Venga. Numa Cakes ikusiko zue, eta gaurkoan Euskal Pastel vegano ingo igue. Toma. Txak, guazen ikuste. Aupa Joseba, Lourdes eta Marta gara, gaur Ermuan zaudete eta Numa Cakesen egiten duguna ikustera gonbidatzen zaituztegu. Guazen barrura! Numa Cakes 2022an zabaldu egintzen, Numa Cakesen atzean egia esan Lourdes Gutierrez dago, bera sukaldaria da, gozogilea da, eta argentinarra da bera, 2014an etorri egintzan sukaldaritza praktikak egitegera nerua jatetzera eta Euskal Herriko pertsonengan, kulturarengan eta giroarengan maitemindu egintzen eta hemen dago geroztik. Ni beti ezaten dotzat, egia esan Numan ikustetela Lourdesen aita gozogilea eta okina zelako Argentinan ordun berabe irina, gurina eta ez negozoan artean asindalako. Ordun naizta denda berez 2022an zabalduta egon, lehendik ere batzegoen Numako grina hori.
Numaren berezitasunak eta prestatzen dituzten gauzak egia esan etxean prestatu daitezkenak dira kalitatezko produktuekin eta gainera gertutasun eta bertako produktuekin egiten dana, ez? Orduan hori izango litzateke nire ustez berezitasuna. Numan alfajorrak topatu ditzakeguz, 10 bat alfajor desberdin izaten ditu egunero bere dendan, ez? Baino tarta klasikoak eta personalizatuagoak ere egiten ditu, tarta arrakastatzuena gazta tarta izaten da, eta egia esan gazta tarten artean klasikoa da gehien saltzen dena. Orduan hori izango litzateke tarten artean arrakastatzuena. Eta orain, errezeta oso gozo bat egitera joango gara, zatozten egrekin. Bueltan gaude Lurdezekin eta gaurko errezeta euskal pastel veganoa izango da. Ez arrautzarik, ez esnekirik, ez animaliz, jatorrizko, inungo osagairik ez duena. Lehenengo pausua masa egitea izango litzateke, hemen lehendik landutako masa bat daukagu, baino hala ere jakin dezazuen masa honek daukan berezitasuna, gurin veganoa dela edo margarina ere erabili daitekela eta irina, gozogintzako irina, almendra irinarekin ere nahastu egiten dela. Behin masa izan da, landuko dugu eta zabalduko dugu. Luzatu egin beharko dugu, zabaldu beharko dugu eta 2 zatitan banandu beharko dugu. Zatiak ez dira simetrikoak izan behar, batez ere base handiagoa behar izango dugulako eta gero estaliko dugu geratzen zaigun zati txikiago horrekin. Numan gauza asko veganoak egiten dira, orduan hainbat merkatu eta dendan bertan ere euskal pastel veganoa eskatzen zioten eta lantzen hasi izan ideia, orduan berak asmatutako errezeta bat da eta goxo-goxo dago. Ondoren pastel krema veganoa egin beharko dugu eta horretarako edari vegetala nahaztuko dugu bai oliarekin, bai vainilla esentziarekin ere. Nahazketa berotzen jarriko dugu eta gero azukrea eta arto almidoia gehituko diogu nahazketa horreri. Nahazketa sutan mantenduko dugu 2 minutuz nahi dugun loditasuna lortu arte. Ez da erreza euskal pastel veganoak lortzea eta egia esan hilabete batzuk bakarrik darama salgai, baino oso arrakastatua izaten ari da, batez ere veganoak diren pertsonen eta bezeroen artean. Pastel krema ostu ondoren hasiko gara pastelaren montaiarekin. Numan ez dago inungo murrizketarik tarta edo pastel kopuruaren inguruan. Bezero bezain tarta desberdin daude, orduan bakoitzak bere askatu dezake eta imaginazioa izugarrizkoa da. Orduan nahi duzuna lortu dezakezu, baino beti ere bertan egindakoak eta gertutasun produktuekin eta etxean egindako bezalakoak. Eta guazen labera. Lurdez ermuan dauka finkatuta denda eta merkatu desberdinetara ere joaten da, normalean Bizkaian mugitzen da, orduan hor topatu dezakezue Lurdez bere alfajor, tarta eta produktu guztiekin. Eta 45 minutu geroago atara egingo dugu pastela eginda eta bukatuta. Bueno, Joseba, hemen daukagu gure euskal pastel veganoa. Zin dagizuet gozo samar dagoela. Beraz, etorri zaitezte zuek ere Numa Cakesera ermura dastatzera. Agur! Hau paneskak eta gora iten dezuen gozogintza guztia. Ai, ama, eta ze hona, veganoak alduela jan, ez da? Euskal pastela. Ona. Goxatu arazi eta bagizue, alduna bertatik pasa eta zerozi. Bezarka da hondi bat denoi eta urren arte. Gurian jarraitu berdeu, hemen txe. Beitu, azal horia ja bigundu zaigu. Eta igauze ingoek, bale? Bertan sartu, birrindu eta gurinakin krematu. Justiatan ez diokela botadar, Erdinakin nahiko. Una pultxo botako eta bala, zikuen hasiko gare. Asiai lehordian baita, gero berbaik botatzen juteaiz, bale? Koiara txo bat edo, agutzu? Bai, noski. Hemen koiara, sardezka. Sardezka txu. Eta ingoeken are bai gatza eta piperran puntxo jarriko jau, bale? Bale. Gastatu eta puntxo jarriko. Bolitxa, Bai, ez da? Puiatxo lehor batena, bai? Dotoria hemen gonbidatu zigun erreportaia batek intzun batek, gonbidatu bialdu zigun hau. Beitxu. Opari bezala. Dik ekarri aldeko opari ikan. Pegatina bat. Bale, eskerrik asko.
Ikatxiz lamar. Ondo. Bueno, nik ingo detena da hemen ospinetakoa jarraituten, ingo detena hau pepita gatea eta mamila bakarrikan botako jot, geho gatza, eta olilua. Listo, vale. Eta hor bau atxerek itxarraka, ez da? Bai, gaurko errezeta iteko nahiko izango, bai. Bueno, eta esan dakoa, lanien jarri berga. Bueno, zuen edukila. Beste edukietatikan zertan desberdintzea? Ze desberdintzazun topatuko dugu bertan? Bueno, uste ditzen ditugula bideoak nahiko divertigarrexak, ez da ez du hitz egiten kamera horrien. Ez da jat askotan kontenido ditzen dabinak Instagramen tolan, berbaitzen dabinak nahiko kansuak izaten diela. Orden, bueno, itxendo bakarrik bizualki apur bat disfruta gara zirfrentia. Hori aukeratu guan, anaiak obligatu zian, isilikan honai. Egun leike, hasiera baten garik ezagutzen itxeko berbat, itxegiteko apur bat, nutrizionalki horekatu edien platerrak eta olakoak, eta nien agortarako. Nik iztatu kalatzen nutrizionaletik eta lan. Ikite, goxatzeko eta goxatu arazteko. Hori da. Gio, zaindu berdikena, norbea bazekik zer jan, ez da? Hori da. Bakoitzago bere kontura, ados. Eta orduen, bueno, batez begure helburua da euskera sortzia bideoak, eta euskera semutia jendia aukera bat. Edukia, ez da? Eduki bat sortzia. Eta hortan ustot difentzetan gaiela. Jendian, beste bideo batzuk gana. Ona. Bueno, eta ideia zein dek, zeratikan, ik pentsatzea dire hogi bideak akela, irean nahiak bai, eta hori tendezue aparteko lana, ez da? Bai, asteburuak, nire asteburuak. Nik astarte eta astrazken daukitzen ditute jai, eta orduen libre dauketenien, gariri deitxu, eta berak atzalde bat libre hartu, eta faten gare nire soziadadera. Beti soziadadean iten dezu, ez da? Bai. Lehen zan gure tian da merenderua. Eta bi aldu intzian ja izeko kandikan, Ez. Merenderua zan, gure soziadadia lehen zan merendero bat. Gure tian eta lan. Zerra bintza benien bihurtu zan soziadade. Eta sartu nintzen bertan izozio, eta oso maitxe dugun leku bada. Oso leku politxo lan mendixen txabolatxo bat ezak izer. Eta horrela betan dugu. Bikain, eta geho, grabatzen zeundan geho janiten dezue, o lagunak etortze dituko hor geho jatea, o nola? Normalien anaia imuten zat taper bat, gero amaida beste bat emun, gero ni aman etxera faten trukien pare bat eguna faltzen. Vale. Eta... Ona, ala berdik, trukia egonena bizita hontan, bai? Trukia balitoik. Ondo. Eta, adibidez, erosketak zenek kudeatzen ditu? Ikiten ditu erosketa guztiak errezetan zako, eta ik aukeratzen dek errezeta guztia eta dana? Bai, geratu gitzen ingauen trato bat gariketanik, azkenien grabaketa da bizion artien, baina gero grabaketa hostien dauen edizinua eta hori, atzeko jakin gabi esan lan hori. Bastante lana da, bai. Orden erabaki gauen nik errezetak aukeratzia, nik itxi erosketak eta horrik ordaintze, bai, eta berak itxia gero kamaratzien dauen lan. Lanak ondo banatuta orduan, ez da? Anaien artean azarrik ez egoteko, ez da? Importantia da, bai. Eta zenek botatzen zizkioken... Bifak eta lan bat. Zenek esatik, Rimi, katxiz lamarri, zerrez da kakakarriako besteagi, ze montaia kakaindeko, nola ibiltzen zate? Oingoz eske hasi barri gare orduen ondiokan uste dut. Dana ondo, oingoz dana ondo. Bai, baina naiz da gari txikinena izen uste dut askotan zentzun, nadala bera. Eta orduen ni askotan aztena ze motibetan da gauzak aurre duten, eta bera, igual handikane larreiko aguro gabiz, eta gizer, orduen, bai. Ondo. Eta etxian zezatei gurasoek eta? Oso posible, bai. Esaten duztie buena baten famoso itxen bagara edo ez tontoketako. Esan duztien gauza bakarra. Hanka baldurrian aukitzeko, ez da? Bai, txaben esaldi bat, Jon Sarasuak esatzen zagoela, hanka baldurrian eta bestia irian. Importantia da ekilibrio hori, ez? Alde baten disfrutau, beti bisak lurrian balde makotzu, oso bat izango. Hori ez, ondo aiz. Disfrutan bida bitzen, bai. Baina bisa bestia lurrien. Bilak airian egaizki. Bilak airian, ipurdiko garra hartuko zuten. Ondo. Eta, anai gehiago azkazue, o bilo bakarri zate, o anai arre bai kaman? Bixo bakarri gare, bai. Orden ondo zein du bierreko hau zi, hori. Bixo gare eta... Eta, bueno, baldakazu pentsauta urrengo errezeta zin izangoan edo? Bai, dauko bi gehiago grabauta, baina urrengua, zelan, niauteri xegatu zen, karnabalak, igo bio, errezeta bat, nira mandriak itxezagoena... Torrija. Ez, gauzat obia, tio, peiak. Peiak, zer dekori? Gaztelaz letxe frita ditzen diena. Vale. Gure inguren oso tradizionala da itxia, karnaval gara isen, torradak bierren peiak itxia. Eta gainera mandriak itxesan makarrik garai hortan. Osa, urrengo urtien zier, eskatu ezkero bez, ez bakarrik karnabaletako sala. Hori ze gauza hona izan dek, guan arte. Guan ja bakiztak igu esaten duen bezala. Arraiak alde guztitatik, etortzi zeizku, barazkik alde guztitatik. Eta udaran zanblaza jaten dut, arrozkoiare bai. Hori da, bai. Eta ja, geho, sasoia iristea eta ez da bain besteko gogua,
Bai, hola da. Imaginau, zelako peiago guaukitzen gau kumetan, nire nahiak jantzauela legatza bat albar dauta. Bai. Kanelakin da azukriakin. Izango to, ziak, letxe frita izango gogan bezala. Bai, hau itzen bazkaltzen, eta amak ipin izangoen legatza frigiruta, eta nahiak, guau, peia da, ekari kanela, eta amak ez, eta bai, hasi, purrustada baten, nire nahiak txikitzotan zan, eta amak askenien hartu, eta kanela poti onduen ipini, eta bestiak bota da jan, barru daño. Bai. Eta nola prestatzen dituzu peia horiek? Peiak ditzen Esnia... Basikamente, bigorringo, irina, maizen apur bat, esnia kanelakin da naranja eta azalekin, eta gero egosi, taper baten jarri, reposau ordu bete kanpuen da 2 ordu kamara, frigorifikuen, moztu, eta gero una arrautzia eta frigiru. Eta gero azukarra eta kanela purtsu gainetik. Gauza honan. Nire bai betu, bedu erretegia, sonatzaldi. Bai, segula zegoen, baina... Segula zegoen, ba... Nire han letxe frita, nola ditzen diokik? Peiak. Peiak, han eukitze ere bai. Eta beti esatea ere izten, Joseba badakau, letxe frita badakau, venga, gordeiak bat. Gauza hona dio. Ze gauza hona. Laizter bitxorkaz perfilien ikasteko ikuko. Eta gero gaur egun, saia, diala holako gauza topatzen, batzutan jute zera, eta jatetxe batea, eta bai, tiramisua, italiarrak, gero eta gize, eta... Smashburger lekaldean eta... Bai, eta nun da letxe frita. Nekatxin la Bueno, hemen itzein da itzein, eta hemen, ospinetakoa gatza, eta olillo gotako dion, baina nola piperra dazkan ez du behar ospinikan. Bape. Hori probatu, oitek. Gatza putxoa izo. Gatza bota, pixkat. Sositoz gaituk ibiliko, ez da? Ez, hombre. Venga, eta haure, pixkat ikusezu, ja lehortu zaigu, dana naztu zaigu, zua itxaliko deu, eta gabagoaz, platera aratzea. Pixkat hau txukundu, hau alde batetik, hau zagarrontzira, vale? Hau zintxufen goju bat? Bai, hori hortxe utzi horbeian, eta listo, pixka txukunduko deudana, eta bagitxastik txerrek itxarga, onna. Indio gaurko errez da, babarrunak eharrak, hor azalorian kremare bai eharra, eta jarraitu. Haude bar, bitzeko, bertan itxiko? Bai, hori hemen erraskan lagako jau, harriko iteko, vale, hau bertara, hau ere bai, ospinetako dakau, betu gauzatingo jo honei. Honei, arginen otarren ikutua faltazako pizka, bale? Pelia. Ondo harrapatuek, ondo aiaiz. Bota jok mendikan, perezil batzuk harrapatu, ostokatea, eta betza bota, pika-pika inda, bale? Ostua mostute. Bai, pika-pika inda, honea bota, eta listo. Ni platera hartukoet, eta bagoaz txerrek etxarga. Venga, earki. Ona indio. Gaur bagarrunake berezi egin ditugu, baina beste mota batea iteko. Bestela, azkenean, bai, patata egozi egin da txoixuakin eharra, baino, Holan beharra. Bai. Beti berdin. Almejak da gauza nizititxu behin. Bai, oleak, kotxaskon almejak. Ze gauza ona, Bai. Patata eta txirla ehar batzu bota, eta listo, berreztu gauza asko gehiago. Pinutelak eta niskalos da, itxungitxung eskabetxetan da... Eharra gauza, Gauza ona ezin, horrek bai. Eta holako trukuak eta eakutziko aldituko, zer dira? Oso sofistikatuak sare sozialetan eakusteko? Ez da bate. Keba. Gure batzutan itxen ditugu, nire frikada batzuk, baina... Normalin gauza errexak izaten dira. Baitza saiatzen hasi zeten gauza errexak. Bai, jendia errez hartzeko eta jendia animatzeko egitea, ez da? Hori da. Ondo. Bueno, hau, listo. Hemen krema pixa garriko dugu erdin. Vale. Bueno, krematxua horrela. Ze gona hoi. Horaxe, goxatzeko dena. Vale. Eta gero espinetakoak haunian, ebai botako dugu gertara. Eta oso ondo. Bueno, eta hiri adibidez, jaiegunetan, libre dakakenian, aste arte eta aste azken beti zei soziadea jungo errestak eta segutatzen zeikeo, txekiat. Hor, Eskoriatzaldeko gente, torteitu surfaitea eta holare bai, Bai, lagun asko dago esan duzte zurekin uretan egon diela, Gurantzak eta bialketako. Vale. Normalien beti etxera huelta. Egotenaz mungian ostegunetik astelenera, da gero astelenetik astazkenera fatenaz eskoitzara huelta. Etxekoekin egoteko eta hori. Udazkenien ongo garaixen ongotan. Ontota, hori, arabaldera, bai. Baina hori neguen da batzutan deskantza bien bida eta... Deskantzao, eta ze, zinefilu haiz, o konsolakin bizatzea haiz, o zer egiten den? Azkenengo hilatetan egonaz bastante lanpetuta zein dut, taberna batekin, aseko taberna batekin, zan da asesoria bat. Eta horrekin buru belarri egonaz lanien,
Baina bestela etxien, lagunekin urten zozartzen, edo geldi botekua normalien asizetzen. Gehiago jute daiz kontzertua ikustea, pelikula ikustea, zinere mara. Kontzertu guztetan jat, baina zukala ditzata kontzertuak. Ja, ez dihoa zoz bat. Ez oso lagunak izetzen. Bai, baina aldan einien, oten gare. Bueno, lagunak, ikusi ezu hemen, olio pixkatemengo hartuko jat, hola vuelta motatzeko. Txiak. Eta oide, jarri jo bandera. Ondo aiaiz. Zino galdaukera, tío. Bueno, launak, eskerrik asko horreoteatik, iri jarraitu goxatzen, goxatu arazten, sare sozialetan guri erakusten ditituken gauzak, eta gu hemen jarraituko dugu, alden neurrin sukaldatzen. Agur, launak. Entzi berri. Jo.